Gure ingurunea, Orbaizetako Ola eta hortik gora dauden portuak, mugarekin lotuta dauden horiek. Azpegi, Iropil, Etzangio, Arratakas, La Fábrica Vieja, Aramuñoko Ama Virginia, Etxolak, Mendilatz, Soroluse. Berdea, emankorra, librea, zabala, askatasuna, deskonexioa, basoa dauka, menditsua, niretzako ez dago gorra. Inondik inora. Elurpean ere ez zait iruditzen. Hotza bai neguan gehien bat. Ardiak eta ardaldak egiten dutena da jan, orduan jaten dutenaren arabera eragin bat dago. Zer gertatzen ari da azken urteetan? Gero eta abar eta sastraka gehiago dago eta lehen garbia zen hori gero eta txikiagoa da, izan ere ardi gutxiago dagoelako. Abere gutxiago eta gero eta gehiago ikusten dugu, ez? Horrek duen kaltea. Kudeatzailearen arabera basoan eragiten da gehiago edo gutxiago. Biztanle kopuruen arabera ere egur gehiago behar dugu edo gutxiago. Basoa nik libreago ikusten dut. Aldiz landak eta soroak eta horrelakoak, bai. Animalien esku dago. Eta guretzako mendira joatea da azpegira igotzea. Gure txokoa hori da. Oro har azpegi osoa. Bai, guretzako garrantzitsua dela edo gertatzen zaigula azpegira igo eta mugar arte. Osea, azpegira igotzea bakarrik arraroa da. Mugar arte joan behar dugu, baina hori da rituala, nolabait. Ni txikia nintzenean, azpegiko txolak guztiak norbaitekin gogoratzen ditut. Eta joan dira, batzuk hil egin dira eta beste batzuk joan dira, baina edadearen gatik horrelako lanak ezin zituztelako aurrera eraman. Etxola horiek eta beste batzuk ze guretzako iparralde muga, beste etxe bat bezalakoa da. Joaten ginen gero etxolaz etxola, buelta bat eman, eta bai, ikusi dudala, gaur egun hausnarketa eginez, hango etxolak bete direla berriro. Aldiz hemengoak ez dira bete.